Hemen elkartu gara EH Bilduren parte garen hainbat gazte, 10 urte baino ez erakundearen 10. urteurrena eta 2. kongresu prozesuaren baitan, gazte eremua lantzeko. Asanblada ospatzen ari gara 100 gazte eta 3 erronka nagusiri heltzeko asmoa daukagu. Alde batetik, gazteen interes, desira eta beharren inguruan arituko gara, bigarrenik kezkatzen gaituzten arazo horiek lehen lerrora nola ekarri landuko dugu eta hirugarrenik sozioekonomian, hezkuntzan eta aisialdian planteatzen ditugun hainbat erronka eta ekimen landuko ditugu. Guzti honekin helburu argi bat daukagu. EH Bilduren eta Ezker Independentismoaren jardun eremuan gazteon hitza, entzuna eta mandatua betea izan dadin etorkizunari begirako planteamenduak sustatzea. Eskerrak emateko ere aprobetxatu nahi dut aukera hau, gazteen erreferentzia politiko nagusia den EH Bildu gaztetzen eta osatzen ari zareten kide guztiei.